Kaixo gazteak, ni amona ditua naiz. Eta gaur interneten eta sare sozialetan aditu izateko, urrezko 5 arau emango dizkizuet. Lehenengo araua. Inoiz ez onartu nagusiaren lagun eskaera. Egun ematean gaixo papera egiten badezu hondartzara joateko. Da gero argazki atea, kago. Bigarren araua. Facebook ez da eguneroko bat. Inori etzaia, zola, zer gozatzen dezun, luguria dakoazun, edo zure lantokian aspertzen zaren. Hirugarren araua. Ez engainatu zure burua. 20 esan nahi du. Eta zuk, aspaldi pasatzen dituen. Laugarren araua. Argazki baten zuk oso ederra bazaude, baina zure laguna lotsagarri edo mozkortuta badago, ez eseki. Haren etorkizuna ondatuko duzu. 5. araua, garrantzitsuena. Benetan interneteko aditua izan ebatuzu, oso arraza dukazu. Pasatu Euskaltelen zuntz optikora.